Ze orain arte izan da ideia bat, imaginario batean ideia bat. Baina olako proiektuegaz ideia hori errealitatean bihurtzen da. Horrexegatik Zorrozaurre garatzea. Bilbon behar dugu, leku askotan bezala, behar dugu gazte, pertsona gazte. Pertsona gazte zetarako. Pertsona gazte formazio ona hartzeko, gaitasuna hartzeko, beraren aktibitate ekonomikoa garatzeko, eta beraren proiektua, bizitzako proiektua aurrera erobateko. Hori egiteko talentua eta jakintza behar da. Eta hoxe da, jakintzaren irla edo talentuaren irla. Horrexegatik, Bilboko etorkizuna behar dugu 3 gauza horiek. Eta proiektu honegaz 3 gauza horiek simboliko era batetan, baina ja esan dezakegu Zorrozaurre aurrera doala, gazteak daukagula eta jakintzabe garatzen ari garela. Mondragon Unibertsitatea hasi zen geugaz Bilbao Berrikuntza Faktorian, eta ni harremanetan hasi nintzenean Bizentegaz, ikusi nuen Mondragon Unibertsitateak izugarrizko gogoak zituztela Bilbon, beraren proiektua Bilbon sakontzeko edo indartzeko. Geuk bageneukan eta badaukagu beste proiektua, Bilbao hiri unibertsitarioa bihurtzeko. Eta horrexegatik ideia bi horiek lotu genuen eta guretzako Mondragoi Unibertsitatea da eragile oso importantea, bide lagun esango nuke, hauxe da hasi bat, baina etorriko dira proiektu gehiago. Lau gradu daukagu, mekatronikako gradua, enpresen administrazio eta zuzendaritzako gradua, honek biak dira dual graduak, gero Business Data Analytics gradua eta baita ere Humanitate Digital Globalak. Gradu horrek 4 eta master bat daukagu ja martxan hemen Asfabrikeko kampusean. Kurso danak garatzen dianean 800 ikasle baino gehiago espero dugu hemen ikastea. Gradu hauetan, segurazki gradu berri batzuk ere bai garatuko ditugu eta baita ere master unibertsitarioak. Oso erronka handia. Gure plan estrategikoan Bilbo agertzen da prioritate bat moduan. Alde batetik garatuen behar ditugu gradu hauek osoak, 4 kursokoak, baita ere berritzen behar dugu gure eskaintza eta nolabait lotuen behar dugu ere bai gure harremanak Bizkaiko eta Bilboko enpreserekin eta polo bat izatea zerbitzu aurreratuentzat industria 4.0-ako, digitalizazio ekonomierako eta bar. Bai, nik uste dut hasi ginela orain dela urte batzu Bilbao Berrikuntza Faktorian, horko proiektua ez neben esango konsolidatuta dauela, ze beti egiten ari gara gauza berriak, eta honekin ja zabaltzen dugu 2. kampusa. Nik esango nuke oso ondo hartu dauela Bilboko ikasleak eta Bizkaiko eta Euskadiko ikasleak gure eskaintza berria, eta nik esango nuke ja daukagula hasi on bat Bilbon Mondragon Unibertsitate moduan. Bai, hasiera bada eta seguru nago edukiko dugula proiektu berriak Bilborako eta baita ere beste kampusetan.